Iruña, Burdinaroan baskoiek sortu eriska. Defentsa erresako tokiazo harturik, Pompeio general erromatarrak gune militara egin zuen, Pamplona deitura hortik letorke. Bisikote eta arabeen hiria mende luzez izan ondoren, Nafarroako erresumako hiri nagusia bilakatu zen 9. mendean. Enrique Diaz de Urzurun letra gizonak bere Iruñan ibiltzea proposatzen dauku. Sorteria zidatzi duen liburuan oinarrituta. Hasierako Iruña txipi hura egin zuten garai hartan, herri guztiak egiten zituzten bezala gain menditxo baten gainean. Etsaien gandik aixa defendatzeko eta babesteko, ezta? Hor erreka dugu, arga erreka, Kintoko oianean eta sortzen dena, eta inguruan mendiak daude. Eta Iruñe inguruko lurralde honi Iruñerria erraten zaio euskaraz. Kanpoari begira arrexez gain, barnekoak bazeuden. San Nikola Santzernin eta Nabar hiriak Iruña osatzen zuten 3 auzoen artekoak. Lehenbizikoa Nabarreria, eta gu orain Nabarrerian gaude, eta Nabarreriako arresiaren ondoan, edo mugaren ondoan, gero nire gibelean han San Zernin dago, edo San Saturnino, eta bi arresien artean hau etzen inorena. Orduan, auzo edo burgo bakoitzak bazituen bere legeak, bere agintariak, bere ohiturak, eta haunitzetan elkarren kontrako borroketan aritu ziren. Orduan izan zen errege bat, Carlos III Nafarroakoa, eta horrek agindu bat eman zuen duela 600 urte errateko. Iruña bat izan dadila hemendik aitzinera. Beraz, barneko arresioiek botako ditugu. Carlos III hiriko katedralean ehortzia da, Leonor emaztearen ondoan. Erdiaroan ez pentsa herrien arteko harremanik ez zegoenik. Carlos III bera, Frantziako Manteko herrian sortu zen, Evroko kondea eta Nemurreko dukea izana. Halaber, Iruña askotarikoa izan da beti Euskal Herro sendoak izanik. Bertzei irekia zitzaien hiria. Nafarroko erreginek baitzituzten lurrak bertzetoki batzuetan eta hango jendea eta familiak ekarri arazi zituzten onat. Erdi Aroan Biarnesa edo Gaskoina, haiek beren hizkuntza ibiltzen zuten, hitz egin, mintzatu eta baita idatzi ere. Eta eliza honen inguruan eraiki zen auzo berri hori, eta eliza bera ere eraiki arazi zuten. Iruña beti bide gurutze garrantzitsua izan da. Kompostelerako bidean izanik, gehiago. Frantzia edo Zumalakarregiko atetik erromesak hirirat sartzen dira oraino. 12. mendean, Codex Calistenus deitu Done Jakue beilari buruzko liburuan, enbripiko frantzes fraileak euskaldunak aipatzen ditu. Hemengo jendeak, hemengo euskaldunek ez dakit zer egin ote zioten gizon horri, baina gero sekulakoak eta bi izkribatu zituen hemengo euskaldunen, hemengo gizon emakumeen kontra. Solasean edo mintzatzen entzuten badituzue, zaunka ari diren zakurrez oroituko zinateke. Hizkuntza biziki basatia baitute. Eta herri hau da basatia. Ezta gaiztakeriaz betea, gaiztoa, mozkortia, lizuna eta sexuzalea ere errantzuen. Baina hori bai, gerra egiteko tenorean, arrasonak dira borroka egiteko. Horreagan baskoiek Karlo Magnoari eman eguraz oroitzen ote zen. Dena dela, gauez Iruñatik kanpo geratzea arriskutsua zen garai batez. Bai, garai batean, gauez, arresietako ate guztiak ixten ziren. Bada atxotitz bat edo erraera zahar bat, horien artek berak, bere garaien aipatu zuena, doakaiztun zizurren ilun. Gauak harrapatzen bazintuen
han zizurren, etzenuen, jakina, astirik, Iruñeraino bertaraino etortzeko eta ateak itxita aurkituko zenituen eta beraz ondorioz kanpoan, arriskuan gelditu beharra. 16. mendean Nafarroaz armazia betu ziren Kastilla Aragoiko erregeek. Iruñak probintziako hiri nagusia izaten jarraitu zuen bainan haunitz aldatuz. Hala nola, ziudadelarekin. Egiazki eraikiarazi zuten Iruñeko jendea soka motzean lotzeko. Ez baitziren fidatzen Iruñeko jendeaz, ez ote ziren berriz ere altxatuko Espainiako erreginen kontra. 19. mendearen bigarren erdialdean, gero eta jende gehiago bizi zen Iruñean, baina ezin zen harresien ondoan etxerik egin kanpoaldean. Eta azkenean erabaki zuten hegoaldeko harresi guztia botatzea hiri berriari segida emateko. Nafarrak bezala, Iruñak foruak hots Nafar libertateak defendatu ditu beti, konkistatik gaurdaino. Foruen monumentua horren adierazle dugu. Eta azkenian, San Fermin, Iruñako patroia da, ez da? Iruñeko patroia da San Zernin edo San Saturnino, ez da? Eta azaroaren 29an ospatzen da, eta Iruñeko jaieguna da. Baina argi gera bedi, San Fermin Nafarroko zaindaria da Xabierko Frantziskorekin batera. Mil esker zehaztasuna emanik, Kike. Gaurko, uzten dugu Iruña. Luzaz Nafarriri nagusia, oskorrik argitezan.